Kaixo, Xavier. Kaixo, txaldeon. Ederra zarata hemen, ez da? Bai, ja kompetizioan sartuta daude, osea, que normala. Bai, zertan ari dira, orantxe bertan? Ba, oantxe da, aigea, bueno, egin deu zentroak eta Iruñako klasikak konbenio bat egin deu, eta aigea Iruñako zikloturista klasikan aurreneko zati bat egiten. Eta jarri dugu online karrera bat bostetan, da beste atxaldeko zazpietan, eta oantxe hasi berria dira atxaldeko bostetako lasterketan. Esan beharra dago, Tolosan gaudela, Uizabal Teknifikazio Zentroan, eta hemen gela berezi hau daukazuela, ezta? Hoi da, hemen azkenen egin deuna da, ikusten duzuen bezala, 10 arrabola bata besteak batuta jarri, online jarri, eta hemen azkenean bakoitza bere bizikleta ekartzen du, kasu honetan datoz Oriako txirrindularitza eskolatik, eta, bueno, ez danak, ia gehienak, eta azken esango nuke karreterako simulazio oso erreal batein, arrabol baten gainean. Arrabola bai, baina ikusten dudanez, ordenagailu bat ere beharrezkoa da, ezta? Sistema honen gauza ona eta txarra da ordenagailuan beharra, hau da, azkenean honek daukan softwareak eta hardwareak funtzionatzen dute konektatua. Gauza da pixkat lehen igual bazeuden arrabolak eta bazeuden ordenagailuakin, hemen berritasuna da horri gaineratzen zaiola interneteko erabilera. Hau da, hauek momentu honetan interneten konektatua daude danak, wifi bidez, eta oain hemen ikusten duzu, 8 daude lasterketa honetan, baina lehen bedatu denez, kanpoti beste 4 daude sartuta lasterketa berdinean, osea, bere etxetatik beste 4 daude sartuta. Orduan, kasu honetan ari dira, Zizurretik Etxauriainako bidea egiten, guk lehen GPS bidez grabatua daukaunak, orduan softwareak momentu oro bakoitzan nondik joan arabera, segun ze aldapa da hon, arrabolak dauka hemen frenu elektromagnetiko bat, eta egiten duena da aldapan arabera gogorrago biduinago jarri. Gero baita berezia da arrabol honen realitatea, zeratik txirrindularitzan bezala bata bestean atzean junezkeo bigundu egiten du baita. Orduan, egin daiteke hori, batzu jungo dira bata bestean atzean, orduan erresagoa doaz, eta bar. Eta gero han pantailan jartzen dieguna da, bakoitza ze postutan doan. Esan daiteke, azkenen B-Cool sistema bazegola, lehen, hauen dela 2 urte sortu zen, da bazegon, baina etxean banak erabiltzeko eta gu proposatu ginen taldean jartzeko. Eta oso ideia ona iritu zitzaien, diseinatu eta pixka gehiago bultzatu zuten, eta orduan, egin dute azkenean, guri softwarea pixka egokitu zuten online, osea, online bakarrik, etxetik etxea izan partez ere, hemen bertan 10 egotekore oiteko aukera egin. Gero, sentsazioa nolakoa da? Nahiko erreala da, sentsazioa? Hombre, kontuan izan bera arrabola dala, eta arrabola guztiek duten arazoa esango nuke txirrindularitzan iritzen da jendeantzako movimendu lateralak ez daudela. Orduan, hori kenduta ezagutzen den arrabolaik errealena da. Zati daukan sistema pixka berezia da, beste arrabolak ezagutzen baituzue 3 hanka izaten dituzte, osea hemen beste bat izango lukete. Arrabola honek bakoitzan pisuan arabera egiten du indarra. Orduan bakoitzan pisua importantea da hemen txirrinduan bezala. Orduan oso erreala da, eta gero aldapa bera bat etortzen baldin bada, esango nuke janoa ez dala frenu zeroa, baizik eta balore bat ematen zaio, orduan aldapa bera frenu zeroan jartzen da. Orduan aldapa bera ere asko zerrexo. Bea, oantxe ikusiko zuten, oain batzuk aldapa bera sartzen nahi dira. Orduan seitu notatzen da, eta aldapa baldin bat hor ikusiko zuten nola kanbio duten. Bai, pantailan ikusten dute. Pantailan markatzen zaio oantxe doa 100ko aldapa batean doa bea. 22 porrora, 120 batiotan. Bea adibidez, aurreago doa, eta 100ko aldapa beheran doa, negatiboan, orduan, velozidadea ere desente handi dagoa. Orduan joku asko ematen da azkenean. Ikusten duzuen bezala, bidimentsiotan egiten den bezala xe, hone daukan beste aukera bat, azkenean horregatik da baita ezaguna da bideoaren erabilera erreala. Hau da, kasu honetan, beherai jarri dutena da Momeloko zirkuitoko etapa bat, eta ikusten duzu, bideoan dago grabatuta, Momeloko zirkuitoa da, kasu honetan oantxe beha hor jongo litzake, kurru bai eskuin eta inez, ikusten duzuen bezala, kurru bai eskuin eta inen nahi da, hor bideoa da. Eta hemen ikusten diren parametroa dira, azken intentsidadea markatzen duena batibak, potentzia. Hortik deribatua aldapan arabera eta txirrindularien pisuan arabera velozidadea,
gero kadentziometrokiko olu kadentzia eta gastu energetikoa. Eta gero hemen ere ikusten dut denbora, zenbat denbora daraman? Markatzen diguna da, zenbat denbora daraman, zenbat denbora geldituko litzaioken abiadura hontan, rekorrido egiteko eta aldaparen portzentaia. Izena eman beharra dago? Hemen esango genuke bi aldaera daude. Hau da, guk erosten badin beku larrabol bat gure etxerako, guk erabiltzeko azkenen, bai, izena eman barezu bekulen bertan, zure perfila sortu. Zera, web horri baten edo, ezta? Web horri, sare sozial bada, orduan zure izen horrekin erabildeite eozin txalpeketa eta beti zure izenak indiken duzu. Orduan registratzen da zekarrera indikizun, da postuak eta abar. Baina guk adibidez jarrita dugun bazala hemen, badazkeu 10 jarrita, orduan ja izena eman da daude, orduan edozin etorri daiteke gure zentrura hau erabiltzea, azkenen ordu terdi, €4 kostatzen da erabilpena, bai taldean, imaginatu, etortzen dira, euria idola bost txirrindurali, hau erabiltzea, eta hortako ez da izenik eman beharrik, eta ez arrez. Etorri eta erabili, ja taldean jarrita gaudelako. Ondo, eskerrik asko, Xabier. Zuei.